Pentsatu genuen bezala ondo iruditu zaigu ikastaroa eta jubilazio aurrean egiteko perfecto, zeren zure dudak eta zure beldurrak eta hori argitzeko oso ikastaro ona iruditu zaigu. Bai, ni oso pozik egon naz eta gaina paradoja txiki bat, zeren elkarrekin sartu gara laboralien eta elkarrekin joango gara mendin. Sí, kasualidades, baina oso pozik, benetan. Merezi du dudabarik. Dudabarik da azkeneko ikastaroa izango da, así que dudabarik etorri. Gomendioa etortzeko, zeren gure herrialdetik batzuk dudan egon dira eta batzuk ez dira etorri, eta nik gomendatuko nuke gainera gure inguruko jendea ez laboral kutxakoak desiatzen geratu dira kontatzeko zer egiten dugun eta zergatik egiten dugun hori ikastaro bat jubilatzeko.